Epa lagunok ongi etorri Lastotxapelen kanalera, ni Lastotxapel naiz, eta xe horretik, mil esker nire jarraitzailea zareten pertsona guztioi nire bideoak ikusi edo ez ikusi, zuek gabe kanala ez dezer, eta horregatik, mil esker guztioi, eta ben jarraitzen dugu Aberloneko kanpaina honetan. Eta zenbait gauza egin beharko ditugu. Gustan vale, orduan. Saltoer, irugarren nivelera. A ver, hemen, zer egin beharko genuk. Nahi bat. Hau ez. Vale, abarko dugu alde batetik. Eta gauza dauek hori harrapatu egin dutela, eta ez dakiz egingo duten. Armada nahiko potenta daukate, tonalek hau betzen gaude. Eta hemen gaude bigarren nivelera igotzen. Eta hemen, Alariel the Everqueen. Horretaz aparte, oraindik ez daukagu troparik hor. Hemen jarraitzen, igotzen jarraitu dezala. Gero ingo du gauza bat, ez dakit oso izango den edo ez. Apur bat gure Alarieli laguntzeko. We are the guardians of order. Igual nivelean ja desblokeatuko diku Lozoneko espatariak, Arranoak, klaseako lehoiak, dontzeiak, Aberlaneko arrebak eta hauek da desblokeatu nahi ditudanak. Eta hemen orduan zer egin nahi dut. Our traditions make us strong. Vale, bat nivel horra igotzeko, vale. A ver, diplomazia. Hobetzen. Hor mantenduko dugu, eta hemen, urrengo txan izango dugu hobekuntza publikoan, beraz. Aurrera goaz. Guarnizateak eine santuarioan garrantzitsu izango da. Jongora burro bat. Gure armador usten eta agian. Hemen sortuko du armada txikitxo bat gero ni tropak eta bidaltzeko. Printzipioz ez genuke arazorik izan beharko. Printzipioz. Gero gauzat frogatxa gustatuko litzaidake, baina Elirionko armada hori urrun dagoenean. Vale, jarriko dugu abiadura handiagoan. Vale, perfecto. Orduan joan beharko gara elfo ilunen kontra. Joango gara, baina gure armada betu behar dugu. Horretako beharko ditugu nahiko txanda eta nahiko denbora. Imperio, gizakiak, ipotzak. Armada gehiago daude hasiera honetan. Eta, gauzak. Batzutan batxadas egitea beharrezkoa da.
Eta bar, gainera apur bat lana deskonektatzeko baliagarra izan daiteke, ba bueno, partidatxo The bat light jokatzea. shines upon me. Eta bar, a ber. Eske... Eske hau garrantzitsua da, baina eske... Ingresu gutxago izango ditugu. Behold, Txanda bat, a elven ber, beauty. hemen. Lau txanda... Apur bat putada, a ber. Hemen zer behar dugu. A ber. Egurra, soldaduak... Lego garrantzitsua izango da. Eta hemen... Welcome. Oraindik ezin dugu gara, lia ezigarren nivelean dagoelako. Eta beharko genituzke... No, lantzariak. Vale. Speak. A ver. What would you ask of the Asa? Hobetzen... Vale, vengo ezin dugu ezer. Itxaron. Nagarite. Everqueen of Althwan. Vale, oraingoz. Zugu horrela, onga diru irabazten. Gure armada hobetu behar dugula nahiko argi daude, eta lantzariak beti ondo daude. Alto elfoen armada batean. Bueno, guazen arrantza... Zen nagaritarekin... Komertzio egitea nahiko ondo, bueno, alda. Eta gian eurei kanpaina horretan lagundu eta bar. What matters do you wish to lay before the Everqueen? Vale. Vale, konforme. Akordioak bete dira ona guretzat. Gizakiak, gero ipotzak. Betiko gauz. Alto elfoak eurekin hamar dira. Ondo, batez ere momentu honetan, gero garatzen dira beste zer gauzak. Eta badena pikutara jaten da. Vale. Tecnología.
Hemengo esago. Hemen. Zeratik ezin dugu. Ezin nirean gaude da. Hau beharko genuk. Hori beharko dugu. Hemen. Queen of Avalon. Diplomacia. You called? Así que... You have traveled far to petition the Phoenix throne. It shall be done. Vale. Txanda pasa berriro, orengo ezin dugu zer gehiago egin. Gauzak hobeto dirua lortu. Iparraldera hiruren kontra joatea ez legoke txartu izango. Ezin gara a lo loko esaten den moduan joan. Hau azkarrago. Nengo txanda magian ona joan algara. Hala. Nahi arteko guda. Lorean ere horrelako zeus ere gertatzen da. Estirlan sendomu talabek lan gizlev. Guizen lan representarito. Vampiroak, Kaosa, Bretonia eta Gerre Sildakoak. Piratak. Vale. Oraingoz hor berdin zaigu.
Alariel the Radiant. Further onward. Everqueen of Althwan. Vale, arte joango gara. Eta txandala zingo dugu. Vale. Hore armada potentea bentsat badaukagu. Baina hor zer urtzen badugu, perfektoa izango da. Baina hor elitea lehen bailen lortzea garrantzitsu izango da guretzat, beste armade batzuei aurre egiteko. Eta bar. Egian zer lortzen dugu. We have shaped this world. Vale, Alariel the Radiant. Voyaging. Leaving the ship. Everqueen of Althwan. Ready yourselves. Sailing. Astiak hor ditugu. Beharko genituzke agian. A ber. Northland. I seek your protection. Asur Princess, what do you seek from the Asur, traveler? No. Protector, what would you ask of the Asur? Bueno. Matxanda pasa. Light glistens on the waves. Ese gauza da. Bigarren nibeleako behar dugula. Matxanda pasa berriro. Vampiroak, desildakoak.
daitezke horren bila eta gero agian zer lortu. Perioak, izakiak. Mathlan, I seek your protection. Badugu hauek izateko. Aizpak. Kriston putada. A ver. Mistress of the Undying Forest. Greetings, Mathlan. Everqueen of Althwan. Terreno, nada. Ja, hau askar pasatzen den. Hori lortzen dugun guret. Hortik dago nagaritze. Ian Bretoniarantz joan gaitezke. Esildakoen kontra borrokatzera. Baina ikusiko dugu. Elfa, hombres bestia, denetarik apur bat. Vale. Greetings. It shall come to pass. Alariel the Everqueen. Sail! Llegando abajo. Ok. A ver.
I offer assistance? Princess of the Asur. Taking up residence. Everqueen of Alkmaar. A ver, itxaron. We will endure. Txanda esante izateko, vale. Vale. No, bueno, desmobilizatu dezakegu. Eta beste momentu batean erabili. Uste duten goizegi dela beste armada bat altxatzeko hor. Ian beste momentu batean. Baina uste dut ez dugoela horrelakorik behar. Breton aldera joan beharko gainateke Musionen kontrako borroka laguntzeko asmotan. Your instructions? Vale. Alariel the Everqueen. Lantzare lau barkulari. Baina hau behar dugu. A ver. Euskal oso gertatuko den hor. Nagarit ere hor dago. Breton aldera.
radiant. Queen of Avalon. Jartzen bagara. Ready the camp. Global. Global moduan. Uste dut gau garrantzitsuak izango direla. Bitzan da. I hear the Widowmaker. Uste dut garrantzitsu izango direla unitateak izatea gure armadan eta bar. Eta gure txaien kontra joatea. Vale, hemen. I bid you welcome. What? What do you wish to discuss? Vale. Arazorik gabe. Margarite. Orkoak. Vale. Alariel the Radiant. Eso no se me gaude. Burden of the Shadowland, I welcome my southern kin, if I must. The end justifies the means. Vale. Hemen seitzan da. Eta jarriko dugu. Phoenixak. Vale. Hori eginda. Egin nibelez idatzeko. Nibelez. Tot santoir. Orden publikoa. Dirua. Noble izateko zuten gozau. Da egin behar duguna.
La que usaba en online. Un sillón. Eta uste dut oraingoz hemen utziko dugula eta aurrerago egingo ditugu gauzatxo gehiago. Agur.